tardada y chían vuelta al mar. Correcto. Como incienso, como el incienso. Inon eiden ere bedetan kutsua bada oso ona da erramu eta erremerua. Porque los que viven en el caserío, ¿ves? Ella también ha estado contagiada por el ganado, ¿eh? Tiene siempre la libre la mala. No sé qué contagio es ella. Entonces, por eso quiere eso. Entonces, quiere decir que a lo mejor... Veterinario no decir que me ha contagiado. El veterinario no le dijo que el ganado estaba enfermo, ¿verdad? Vale. Eta ganadua nara... Batu, eta zuhun erantzute male, eta hartuko dizu kamara. Konforme? Bueno, a ver, nola duzu izena eta abizena, Francisca? Francisca Etxebeste. Etxebeste. Txaralegi. Etxebeste, Txaralegi. Eman behar da batxurila. Ez nieken. Itxan, itxan, a ver. Ize, ize. Zer bat urte dituzu, Francisca? Larogeita zazpie ina. Larogeita zazpie urte ina. Bale, oso ondo. Bueno, bai? Bidasoa inguruko galdera batzuk egingo dizkizut. Bidasoa aldera. Bai, hemen inguruko ondarra bila eta iru. Bai, handia, dio. Hor dien etxiek egiten batuzte, egun batien itxasua zarratuko bat, abion. Denaren bota kontu abion. Altu hori behar die itxiak, mendilan. Mendilan, itxasua lezarra batzeko. Miramarta denako handik emango txuek. Miramarren akordatzen zera, zera. Otero handi joan, Miramarrura. Ba. Akordatzen zera? Ba. Bueno, a ver. Ba, beharte musika dela. Nola zen leheno bidazoa ingulbo? Hola, gaur egun ez haute dugun bezala, o? Orduan soro gehiago izango zen? Ura! Ura, un año ya. Ura nik endu, diruakin, aberatzak. Zabion toki jaure, orduan egin. Hor ziren denak, ura, kanalia. Gehiena ura zen orduan. Dena ura. Eta unge hau poliki ura iterren mahaten. Betik endun da. Horren dute, bi hortan, itxen montoi bat. Adako batean, itzazu. Betzi zulatuko duta. Eta asko aldatu alda, ingurua. Asko aldatu da. Hori dena ura zena. Dena ura zena. Dena palazio. Eta rengere goleketa. Dena ura. Eta taulakin pasatzeko iten zituzten bidea. Basotzatzen? Taulakin. Izutu iten gu pasatzea. Taulan ganetik. Gero jarri zuten zimento armar. Dena ura. Ura karribera guzia. Dena, eta erreka katera eta erreka kolurran bota ganea. Gero, jarri zituzten terrainua. Gurena usileak bazituen, nik ez dute segundu bine, gurena usileak bazituen, berrogei golde gure leiken duga. Eta eiten zuen alana, beretzen terrainua. Diru hartzen zuenak, nagusilena, berroei bolde. Ibatze zitzizteken ajuntamentuko batzua. Buah! Lapurreta. Gaztetan nola ebitzen zinazten? Gua aurre egun kotxian ebitzen ginen eta orduan nola ebitzen zinazten? Oinez ebitzen ginen. Oinez. Autobusik te zartzen, atrenik. Autobus. Trambia bizoz. Trambia bizoz. Orduan dut ebitzen zinazten. Trambia iru saldikin. Iru saldikin. Saldiakin trambia. Eta irunen, bazien hor sartane purdinak, arkarri zuen tranbia. Sartane purdinak? Sartane purdinak bai, zaten zioten da. Aduanean gerren torri zenean, kendu zitiozten, amala humilde duen. Bakarazia frantzia maizula diru pixka, bestela. Bestela kao? Mundu edena traizidua da. Nerea marek esaten zuen, espaniko generala. Moro montoi bat hartu, eta espanolak hilitzea. Etorre. Zorzte antzen, moro pila bat hartu. Moro pila bat hartu. Eta traizidua. Ondoko unian, zuntan jodiat zuntela, eta gasolinekin erre. Eta eritxuntan deuzen rekozintu gabe. Ond
ondoko guloko. Uah! Ikara da rila, eh? Nire hona dek izatzen. Eta hankutxik ere hiltzen zinezten, eh? Hankutxik ere hiltzen zinezten. Eli irunen hankutxik, eta gara aburrian praidien aile, hankutxik, jantzitzeko. Zakozko galtzeta jantzitzeko. Oan ipurdila ere nionin balbaten zuen. Ba, ikuan maskina dena ere nion, eta hain hotzik ez dut, eta deusio zetaten. Oan ipurtzen malik ari getorko alik ez zet, angolioteko bai, denak ageri. Nere hartzen balak ez zuze zantzuen, laro egi urtetan ikusi zuela mundua. Laro egi urtetan ikusi zuela. Ez zuela bitartian, eta edili zen mesele etxele dintu. Ez zuel uste, gizon horiek olokuzieta. Zenba gauzik mutxizkun. Hore gorri ikuskutzen orduan. Orduan baltzea, periodikoak eta horrela. Periodikoak bizon eta tabernea. Udale hitzera hogei bizon minio gehiago. Etxen ikasen. Bizos, periodikoak bizon adeo. Eta irrati eta baltzea. Eh? Irrati, erradio eta baltzea. Eus ez? Eus ez? Televizio ez? Eta godera banan eguen denak. Horrosario zantu hartu. Da. Ura erakutsi ziguntan da, ura errezatu, da. Oan goiko gabone zantan lotean, da. Ze? Oan berri? Jaunea ekartzera etorri, eta ondoko unean bisitera etorri, eta oan jakindu dugu, oan artestu guakindu. Bisitera etortzean zure interesak endu. Bizitzen ez horretik interesa eta batzuen interesa? Zuen harik endutzen zioen. Zuen harik guri, eh? Azko bat zuen beria urarek enduko zuen. Hori da. Lehen batean egiten zen, azko bat zibustanak endut, eberzile jarritzen. Bai. Baterik endut, eberzile pagatuz. Egal. Ego azkenuko batek gara ditum, ez horretan. Ez menzen zartzeko hori gine horita, atera eta batzen. Bixentimokua. Bixentimokua. Zer gauza. A ver, gero, nahi nizun egin galdera batzu plantai buruz. Plantak, zeinak erakutsi zizkizun, dakizkizun planta horiek? Landariak eta zeinak erakutsi. Landariak? Ba, aldartzen eta jarritzen eta izin. Atxak eta... Gura zua. Gainon, nire atxak etorri zen hamen itxera. Eta bere itxetik eta nire atxak etzuen nire bazabinan zagar bat aldatu. Zuen lehenoguak. Lehenoguak eta aldatu zituenak ere oiuinta kizua jarritak aldatzen ziren. Orduan, kuriosu ezien, eh? Eta urtero egiten zuten kizua. Gure terreno bat bagen nuen kizu egiten zen. Terreno hori ez da zuen eta bak izan. Terreino hori ez dela guria, zeinek esan du. Ni bino zarregu da honelako persona eta fangaldetzera. Bai, zagarrak erizaltzeko nagusileak egiten zuena, izua, maizterra, izua. Noli zago ez daban guria terreino bat izu egiten frutak entzatzen da. Lagurreia dena. Kain mató a Abel por su envidia majestad. ¿Por qué mató Caín a Abel por su envidia majestad? Castellano, ¿se desde la comprensión, Susu? Vaya, hay espacio, hable cristiano. Jaquines, exacten, cítano. Cítano, sí. Bueno, Francisca, a ver. Usted su jarrito la oichura, le no ves la velarra aquí, neta. Velarra. Oitxura, lengo oitxura zarrak mantentzen diara uste dutu? Lengo oitxura zarra belar beltza eta pikada belarrak eta batzinen gauzasko. Eta uste dutu jarraitzen dela oitxura? Niri belar batezen datu ziren mire. Eta galbeiture inaute askok belar beltza eta emanen diotet landaria. Bazen nuen? Bai. Nuna izaten da belarra ezagutu indian da. Asko ezagutza dut zu. Era askotakoak? Bai, askotakoak ez. Pasmo belarra eta pasmo belarra. Osina. Osina, bai. Zertako da ona osina? Egozi, eta tentzilua bajatzeko.
Tontzidioa jaizteko. Tontzidioa jaizteko. Eta belar minare bai. Belar minara huertia gila. Hortatu iten mendu harko dola. No sinak iten du, metu. Metu, aha. Da, pasmo belarra? Mas nada, pasmo belarra. Han ditxo bat egoan ez da ditxo dituzte. Jartzen da enplastu inda. Zerbait sartu, eta gaiztotzien ura. Guritzeko eta piatzeko. Binoan, nik esan behar banuke honen honena tipulak izaten du, barrenian printxak, eta printxuraken du, eta olidotan kutsale batian erre olidotan tipulura. Poliki poliki gero, ostut, pixkat ostutzien, jarri. Beratzeko. Arileatzen du. Eta berbena belarrak eta plasma tiratzeko hori ona da, ez? Eta baita olio begile balen badare, tipula jartzen balen bauzunek neska batek izan nion. Baldin hola dut eta ez dakitzen dut eta izan nion. Beira, hendia oso tipula erosi zuen dendatik. Eta azala lorila duen bitarte. Eta gero barrenen izaten du printxa bat, eta printxo hori kendu. Eta olidua, kutsale batian ero, kaso batian ero olidua, erre. Eta poliki jarri. Eta poliki jarri. Habe, ondoko unako. Kentzen du. Zorri, kentzen du. Azukrieri esan duzu ona da, eh? Azukria da ona, golpe bat hartzian. Golpea hartu. Golpa hartu guruan, igual, no nahi, golpe bat. Eta egin behar da azukria jarri trapo batean. Guztia? Guztita, eta jarri minen. Golpea duzunetan. Golpea. Aguarraz derizo bie bat, golpea puntabilan, espadu eridik aguarraz. Horrek jaten guadila. Koskorra deri jarri, golpea deri. Bat, golpea. Bueno, pixka bat, belar gehiago badak izkizu? Berbena belarra. Berbena belarra da zer nahi gauzetan. Erateko ere bai. Erateko? Zumua, berbena zumua. Igual da, bildu eta irukin zako bat, nire txetik zako kematen zuten frantzesak. Eta egozi, eta arenda, eta golpiak inarrantzale bat berrizin den plastu jarrizta. Arrantze txuringola nazita. Eta plasma bat bezala. Txuringoakin. Bai, gorrelik gabe. Den plastua. Oie denak oso gonatia. Eta batxubilere bai, batxubilere ade bat, erosi. Ez niek enta aurrari. Baratxuila. Ba, batxuila. Zertako, zertako dori? Ez niek ino gozita. Hori zertako erabiltzen da? Xixadileak. Ah, xixari. Xixari anta. Ez niek ino gote horra. Batxurila nora. Eriden zatako o batxurila de hona da, ez? Ba, lehen antzan da hona. Eta nola jartzen da? Batxurila. Prezitxuita dezan. Prezitxuita dezan. Batxurilak. Gizona galtzen du, batxuri buru bat gerra bez batiatik jarri, aplastatu eta bezoz filan eta medikoa jartin ez batxuri egin. Ili, zertzen da batxuri egin, mazazun eta jarri, bezoz filan. Gerra da fanai ez. Gerra da fanai ez? Fanai ez da. Ego gura jarri zuen batxuri gura? Batxuri gura jarri, iltzeko lehen eritxua. Ah, lehen eritxua. Ah, edo erdi eritxu izango zen. Ba, tego txol eritxu. Bueno, eta lehen ze jaten zenuten? Ze janari erabiltzen zenuten jateko? Jateko? Ze hona? Biltzen genuen batxuri sopa, kasuel batien amonak iten zuen. Batxuri sopa. Eta arrautzia bapanaka, bapanaka bota, kasuela da eta. Bapanaka burruntzale jero, espumadera hori, zerrek izertzen. Plateran batxu izopa jarri. Ah, batxu izopa non behar da guneekin, batxu izopa.
Nola txerriak giltzen ziren urtero, nire bazterriak. Pues, odorkiak eta, nio gero minak eta horre ziren eta denak ziren diarri eta dugu ziren. Gibela oso ranua da gauza. Ba, ebelan arraro iten. Odolotik baren bada, bertiko idatz, bertiko idatz. Paten die unan, dirua, izaten dute eta neua. Septiembrean, Alicantera, ero Benedorrea, ero nora. Ba, etortzen dia septiembrean, ero etortzen dia septiembrean, agosto, septiembrean. Baten dia septiembrean, eta etortzen dia maratzia. Neua bastuta. Udarako berriro buelta. Cuidatzen dide. Ondo, zaitzen dide, dide duke. Ba, dide duken, cuidatzen dide. Eta, egun batian, eto dezitzen egun gazuari, ondo ez fuertia. Ta, ne ingungo merkatuan itzen plazan, eta bila, ze pasatzen zaio doina Tomaseri, ilu mediko zaosten. Auta. Ai, ai, ai. Zer doina Tomasa, zer pasatzen. Obradur hori ikusi, obradur hori. Arrila sueltatu. Arrila? Bai. Bueno, obradur ikusi. Arrokako arrila bezerako bat. Dena, arrokako arrila. Ziasuz. Neritu bezerako. Ez egiten zer dena. Bueno. Eta askotan jun altzea medikuran gana? Ni, ikusi nahiz. Ez duzu ikusi nahiz? Nio joan izan du altzea medikuana? Medikoa itxere torri, eta kontagioa gana duena. O bena putzutua. Bena putzutua, hori hori ingoza. Eman zian, pasmo belarra eta harto iglia. Harto bizarra. Harto bizarra, hori hona da, eh? Eta hori giltzurdinen zantere, ona da, mohatxaki, mohatxabelarrak, oso ona, mohatxabelarrak, harto bizarra. Bino, zenbatek ez duen mana izatea, harto bizarra, bino, itxien izaten genuen, eta itxien genuen pilea bundilea. Bino, lehenoko jendie biltzen zen. Errere itxen zuten, harto bizarra, ez? Erre, zigarro bezala. Horain behita zera bitzen dute. Horain behita guztiak. Horain medikoak zematen dute, Frantziska, zematen dute horain medikoak? Medikoak lehen bailen hiltzeko menen. Menen urnein lehen kendutzeko trabatik. Bai ma. Trabatik kendutzeko eta lehen bailen fa. Zerrin zer ura duatzen, zun pekatu ditzen. Orduan zuk horain dikan sendatzen zera lehengo medizinatik, lehengo... Galdano gaman zian mundi, man zan nila, eta eskuinen gaino, zebentak. Eskuinen gainean, etxalda? Man zan nila hartu bat olen badago, man zan nila eman, tegon behar du eskuinen gaino. Eskuinen gaino. Man zan nila eranda? Bai, nila, iratu, eta hilatera. Eskuinen gaino. Eta man zan nila hartu behar genuke, asko, asko kartu bihar genuke. Egunero? Egunero, oiara untzien, sobretodo, mejor. Oiara untzien erain. Basoka bat ez ne baino beto, gama mitu. Bai, oa,
esmea. Zerra. Zitzu gertatzen. Ezin dut, eta bez nire ezin dut. Ibera da duzu, ez? Eta orduan zer aten duzu, Frantziska? Nik manzanilla. Ah, manzanilla. Denagatako zuen. Manzanilla. Goizien agartzen duzu. Ona, noiz nahi. Apetezitzen zen. Da, eskunden gaino nere. Beti zen nik apatzen duzu. Baskaldut hartzen duzu, ni horrelatun batu bizkan. Bai, eskunden gaino. Eskunden gaino. Eskunden gaino, ondiazna. Bentajan bilitzen du, denen txate, eskunden gaino. Bueno, abestu kala atxuzu abestitxo bat, badakizu abesti bat. Abesteko, dakeo, imagina batzuk hartu eta... Kantak, ze kantak. Nahi dezuna abeste. Gala jartako barkadunak, ziren genioz bizilak, baziren penaz amildu eta beben buruak hautzilak. Lastimozuak izan duziran, haien orduko antzilak. Horain bezala baga genekion zertzatadorren. Zerratzen nakatu bitxillera, zara esan eta bila esatza. Eta kumerie. Horako gauzak eta... Kabai hartan abarkadunak, eniloz bizilak. Bazilan pena zameldu eta beldean egizurak. Errezuten askorra bila. Zue polita, Frantziska? Hemen din barrena joanari, orti barrena etorri jari, amaika burla iken dio jende gaiztuak onari. Eurki, ora? Jende gaiztuak onari. Boten jari ati. Bai, zue behar, zue polita. Zue burla inetxango dien hor batek. Ola dira kontuak, historia brila pasatzen dire munduan. Bai, gerran miriziren denak eta gerran eta batek hau eta bestik hori. Gizonak denak hain dunak, oane katxetak. Bai, eta katxeta atxu? Eta katxeta atxu, ez da atxuko katxeta. Hori ba, ez gehiago data. Oan bertzu erregale boten jurtze, nahiko ze bertzu boten jurtzen handi jore, jende handi jore. Bai, botako jurtzen. Bai, zuri hori handi jure, bai, botako jurtze hori. Bai, hori. Hori dena erratik. Gartik egiten jurtzen gauzizu behar dira. Horretik, ha? Gauzizu behar dira. Pobri, genduko diru dena korbait jurtzen. Bueno, eta nola nahi iztuzu. Pobria, preso zap. Ba. Eudek, gerrinta. Denak eri itxiek enduta, deus da gutzi, hori izta da iretsua. Ez minua daitut, eh? Eginik, eh? Retipa. Gauza dago, izugarria. Izugarria dago gauza. Ez da hemen. Horoko, aztoperi izugarri dikiten duzte.